Berrien atala da lehenengoa beti bezala sarean zehar edizio honetan eta teknologiak eman digun dizkigun berriak komentatzeko beti bezala daukagu gurekin estudioan Borja Arbosa, arratsaldeon Borja. Arratsaldeon inigo. Lehenik eta behin, entzun duzu ja Zibertxoko, Euskal Digitaleko programa berria, elkarrizketen programa berria... Egia esan da momentuz ez. Lehen esaiatu dugu eta esan dugu baietz esango zenula. Ez, esan nuen banekiela zer zen, baina oraindik ez nuen ez entzun. En fin, ba bueno, lehenengo programa entzun behar duzu, oso interesgarria dena, eta, bueno, en fin, pertsona nahiko kurioso batekin itxeiten dugu, ba bueno, teknologia eta konkretuki gizartearen parte baten nola eraldatzen duen teknologiari buruz hitz egiten dugu, hau da adinekoei buruz konkretuki eta nola erabila dugun teknologia haien bizitza pizkat errazago egiteko. Orduan, bai, gomendatzen dizut benetan, uste dut nahiko interesgarria dela Jose Mari Caberorekin izan dugun izketaldia, bueno, izan duen izketaldia, gaizkak egin duelako programa eta gaizkak zuzentzen duelako programa, baina bueno, lehenengo programa noregon naiz supervisando a ber zer gertatzen zen, eta bueno, nahiko niretzat nahiko interesgarria. Gaizka gero gongo da gurekin baita elkarrizketa daukagulako, bueno, lehen aipatu ditu gauza guztiak, así que ja, sartuko gara berrien kontuan. Menuan gaur Borja badaukagu zibereraso bat, konkretuki administrazio publiko bat biktima izan dena, Apple, YouTube, Google, bueno, YouTube eta Google pizkat redundante, baina bueno, baina Googleen kasuan kaleratzeak izan eta izango dira, eta gero ja berraskarrak. Orduan, hauek lauren artean zein nahi duzu? Etxekoa lehenengo eta gero ja kanpokoa, ez? Etxekoa lehenengo, vale. Ba, orduan, hasiko gara kontatzen zibereraso bat sufritu dela Lanbide, enplegu zerbitzu publikoa, zibereraso baten biktima izan da, eta 2008 batetik itzalita zeuden kanpoko enpresa hornitzaile bateko bi zerbitzariei gertatu zaie. Nola, ez dakigu konkretuki, ez dute berrean aipatzen, baino nolabait norbait konektatu da zerbitzari hoietara, itzalita zeuden, baina bueno, hori beste gauza bat. Eta erabiltzaileen identifikazio datuekin egin dira. Konkretuki gertakari hau joan den arazoan gertatu zen, eta ez zuen eraginik izan Lanbideren sistema propioan, baina inkestetan partu hartu duten pertsonen eta lan eskaintzetan partu hartu duten pertsonen ere datuak hartu dituzte. Konkretuki 2017-tik 2021 batera arte. Zein datu? Izen abizenak, nan zenbakia eta telefona. Arazo handi bat. Bai, printzipioz arazo handi bat. Lanbidek azpimarratu du, por cierto, zibereraso hori gaur egun ez dela ezin dela gertatu 2008 batetik Lanbideren enpresa hornitzaileak zuzenean konektatzen direlako erakundearen sistemetara, eta ez dutela datuak hortik ateratzen printzipioz. Orduan, ba bueno, ja neurria ja hartuta zegoen, baina orain jakin dugu datu entre comillas zaharoiekin zibereraso bat gertatu dela. Ez dakit entzuleak bai konturatu diren ala ez, baina Inigo esan du arazoan gertatu zela, eta egiaz esan da azaroan. Baina bueno, hori da ingelesez txiste bat egiten duena, zu jatetxe bat juten zarenean eta oio bat eskatzerakoan eskatzen duzu sukaldea. Claro. Zeren ingelesez, kitchen eta chicken da, gutxikora bera, gauza berbera. A ver, Borja, Arazo bat da, erigia da. Egunero itxasko esaten ditut, eta oien batzuk ez dira zuzenak. Ez que nila, zuk arazoan gertatu zela esan duzunean, ja ezin dut jarraitu, ja geratu nahiz,
Bai, pasaren azaroan, azaroan gertatu da. Bueno, hori aparte, ba, egia da, bueno, denborarekin nire ustez, administrazio publikoak eguneratzen dira, hobeto kudeatzen dituzte datuak bere zerbitzarietan, eta plataforma garatzen dituzte datuak partekatzeko modu seguru batean, baina noski hori ez dakit zenbat urte eman duen, teorikoki 2015ean ja legeak esaten zuen administrazioak dena elektronikoki kudeatu behar zutela, eta bai, eta datuak artxibatu elektronikoki, eta teorikoki baita ere justizian egon behar ziren, bai, juizio guztiz digitalak eta plataforma digitala, bueno, ja zerate jarraitu, ez? Zer moduz justizia zipekin? Ja ez dena existitzen, claro, esaten duzu. Horregatik, bai, justizia zip, garatu zuten eta gero hil zuten Google bezala egiten duena bere tresnekin, eta ja, ba, erabiltzen dugu beste plataforma desberdin dat, Avantius PSP, bai. A ber, egia esan da, justizia zip horren txistea alde batera utxita, egia esan da, gero eta neurri gehiago jartzen ari dira administrazio publikoetan digitalizazio erronka hori, bai, aurrera emateko. Berandu doazte, baina doazte. Hori da kontua. Orduan, ba bueno, egia da, 2019an adibidez, edo 2020an, gauzak modu batean konkretuk egiten ziren, gaur egun beste modu batean egiten dira, eta arlo askotan hobetu direla, eta, bueno, en fin, enpresa publikoetan, da, informatika enpresa publikoetan, egien kasu honetan dela lanbideri zerbitzuak ematen diona, jende oso azkarra eta bueno, badakiena zer egiten ari duen badago. Pero claro, aldaketak sustatu behar dira, mantendu behar dira, dirua eman behar zaie ere haien lan egiteko. Orduan, bueno, kontu nahiko geldoa bada administrazio guztietan, administrazio publiko guztietan, gure arlokoan eta beste guztietan ere. Bueno, Borja, G handiari buruz itzegin nahi duzu, edo sagar handiari buruz itzegin nahi duzu. Ezin dugu mix bat egin... Mix match egin dezakegu. Bai. Bueno, baina abia puntua bat izan behar da. Sagarra, bueno, sagar handia izango litzateke de Nueva York. Kasu honetan, bai. Claro, sagarraren enpresa. Bai. Normalean esaten zaio sagarraren enpresa, eta besteari esaten zaio G handia. Vale, bueno, va, sagarra manzana, hasiko gara. Ondo. Oye, abesti on bat euskera ikasteko. Bai, bai. Bada, en fin, Apple buruz, bi kontu komentatu behar ditugu. Parte batetik, duela gutxi aldatu dituela Apple Storeko politikak aplikazioen garatzaileei ordainketa metodo alternatiboekin lotzeko aukera emateko. Hau da, ordainketak egiteko haien aplikazioen barruan ez dute bakarrik Apple Pay aukera izango aplikazioaren barruan garatzen diren zerbitzuak edo bueno, gauzak, entre comillas, ordaintzeko, baita beste metodo batzuk, bueno, Epic Games. Bai, horretatik dator. Beste metodo batzuk onartuko dituzte. Claro, nire lehenengo galdera hau komentatuta, gainera orain bertan izan da, baino ni jastit erabiltzen dut adibidez, eta ordaintzeko aukera bat baino gehiago badaukat, ez bakarrik Apple Pay. Claro, kontu horretan ez dut ordaintzen aplikazioan beran sortzen diren gauzak, baizik eta janaria. Norbaitek dakarren janaria. Bai. Orduan, politika hori aplikatzen zen orain arte, ba hori, Epic Gamesen kasuan gertatu zenaren ba bueno, arloan. Bueno, eta Europar Batasunaren lege berria, ja komentatu duguna. Bai, baina kasu honetan, neurri hau ez dute hasi
Europan baizik eta Estatu Batuetan Epic Gameseko epaiketaren bueno, emaitza dela eta. De hecho, bueno, Estatu Batuetan hasi dira hau esartzen eta salmenta hoietatik lortutako diru sarreren, ojo, 30 ez dute hartuko, bakarrik 127. Bueno, pixka bat bera. Odependio, una fantasía. O sea, en fin, o sea, Apple behartzen du, o sea, zu ordainketa egiten baduzu, jo, que se PayPal bidez, dena den, Apple eman behar diozu ordainketa horren 127. Oh. Una fantasía. Es que, en fin, ezin dut, ezer gehiago, baino Apple mirestu, pero benetan, eta, en fin, ez daukat itzik, ikusteko nola egiten duten negozioa ezer egin gabe 0%. Bueno, iPhonea bere egunean aurkeztu zuten eta sistema iOS garatzen dute. A ver, ni onartzen dizut ordainketa hori Apple-en sistemetatik pasatzen bada, baiek esatea, bueno, zerbitzu hau dela eta, ba, bueno, 130 guretzat izango da, porque, en fin, hemen gastu batzuk daude, zerbitzariak, la abuela fuma eta goza hiek. Osondo. Baina zu ez duzu ezer ere ez egiten, osea, prozesu honetan zein da Apple-en partea? Erabiltzeleak daukan gaiua Apple-okoa dela. Ya bai. Está. 0%. Ya, hori da bere lana. Zure gaiua Apple-okoa izatea beraiek bere komisioia ordaintzeko, ordaintzeko aukera izateko. Sineste sina. Eskerrik asko, Inigo. Bai, sineste sina puntu guztietan. Apple-i buruz hitz egiten ere Europar Batasunarekin erlazioa bai daukana da, bueno, zurrumurrak esaten dutela, bueno, zurrumurrak, jo que se, kasu honetan uste dut aipatzeko dela, baina egia da normalean ez ditugula zurrumurrak komentatzen, baina egia da ere Apple-en munduan ongi mugitzen den pertsona bat dela Mark Gurman, Bloombergeko kasetaria eta analista, esan duela, bueno, Apple-en barruan ja ikusten ari dutela nola egin Apple Store-en, bueno, App Store, mugikorren App Store-en, bi bertzio bat Europar Batasunerako bakarrik izateko. Horrelako zerbait. Hau da, Apple Store esklusibo Europa, eta gero bai, beste mundu osoa. USB-C eta Lightning-en gauza hori gertaturen bezala, ez? Ez mundu osoan iPhone 15 USB-C dara malako. Osea, kontua izango da... Zer egin zuten Europan egin behar zuela bai, baina Estatu Batuetan ez, edo goratzen dut USB-C-ren kasuagien esen izan, baina zerbait kontatu benuen... Frantzian iPhone-ak kaskoekin datoste. Ah, bai, hori. Adibidez, baina hori ez da Europar Batasuneko kontua, Frantzako kontua dira. Bale, bai, baina bueno, bai, merkatu konkretuetan eta kasuanetan Europar Batasunean, edo bestelako herrialdetan, ez dakit non, ba, egin behar duten gauza bat. Claro, hau berri bada ez. O sea, quiero decir, App Store barruan jasatik eta asko daude merkatu ezberdinetan lege batzuk konkretuki, lege batzuen bete beharrak betetzeko. Orduan, bitan zatitzen ari dutela App Store, ziurrenik ez da bitan zatituko. Izango da, erraminta guztioiek garatzea Europako merkatu digitalen legea betetzeko. Sin más, o sea, ez da gehiago izango, baina bueno, en fin, izenburu on bat eta clickbait daukan izenburu bat beti interesgarria da, ez? Bai, hori beti ematen du bestelako berriak. Bueno, orduan, G handiari buruz hitz egiteko, triangeluarekin hasiko gara, edo zen nahi duzu? Ba, nire ustez, ez dakit, eske, Y handiarekin, G handiaren, bai. G handiaren Y handiarekin. En fin, txiste guztiak, norbaitek ez badan kokatzen txiste honekin, egiten ari dugu pizkat mofa, komunikabideetan, enpresa handiari buruz hitz egiteko, beti erabiltzen dutelako formula berdina. Dela, edo logoaren zerbait, edo lehenengo letraren zerbait hartzea, eta esatea handia edo erraldoia.
por ejemplo, Amazon a erraldoia. Bai. Microsoft ba bueno, kokalekua ere bai, Redmond eta hori hostia. Tipikoa da. Redmoneko empresa handia. Pues yo que sé. Bai, horrelako gauzak egiten dituzte, bai. Ba, hori da txiste osoa, ¿vale? Ez nuen asaldu behar, egia da, baina bueno, en fin, beti entzule berri bat... YouTube, YouTuberi buruz etxegingo dugu. Vale, YouTube. Es que moteltzen ari naiz YouTube bezela. Ez duzu ikusi... Bai, en fin. Bueno, YouTubek hilabeteak dara matzan abigatzaileetan iragarkien blokeatzaileak erabilik erabiltzeari bultzada kendu nahian bere publizitate negoziari eragiten baitiote, eta borroka hau irabasteko beste alegin batean orrialdearen moteltzea erabiltzele gehiagori zabaltzen hasi da, ez soilik erreprodukzioko bideoarena. Hau da, horrian sartzerakoan iaia erabiltzaile guztiek ikusten dute normalean YouTubeen kargatzea dela 5 segundu gutxi gora bera. Uh-huh. Zertarako iragarkien blokeatzaileak konfunditzeko. Uh-huh. Osea, hori da helburu guztia. YouTube con euro adierazi du bere plataforman esperientzia ezin hobea izan nahi duten erabiltzaileen aukera izango dela iragarkien blokeatzaileak desinstalatzea edo publizitaterik ez nahi badute premium arpidetza eskuratzea ordainpekoa dena. Bai. Osea, simplego esto. Hau da berri guztia. YouTube esan du ofizialki ya 100% erabiltzaile guztiak geldoago goazela YouTubeen blokeatzen. Ja, urrengo pausua zen izango da, insultatzea edo virus batzu irordera gaioan sartzea edo zer. Zu pobre, más que pobre. Ordaindu YouTube Premium. Kontxo! Ya está. Hori zago da estrategia guztia. Bai, bai. Ez dakit... Bueno, estrategia da jendea barkatu, ya kanporatzea. Barkatu. Este plataformetara bideratzea. Ez dizu, ez da euskeraz esango, euskera delako, hori, lau soroen hizkuntza bat. Euskeraz nahi dizu YouTube ordaindu. Osea, kartelaria esango dizu. Eta sorte daukazu, ez dizula zuzenean ingeles ez esaten. Cool thing. Beitu ze kuriositatea de Twitterrekin, ez dakiz zenbat ja kontatu dugu azken urtean kalitateari eta premium eta hori guztiari. Eta gertu dira Twitterren plataforma alternatiboak, Mastodonera komentatu genuen, eta Threads ore, azken bueno, moda fantasia. Dela orain Twitterraren lekua hartzeko. Eta YouTubekin ez, uste dut, YouTubekin ez dudala ia ezer irakurri, Vimeo ni uste zen plataforma alternativo famatuen ariten ikarikoa, baina Vimeo eta Dailymotion hor jarraitzen dute, bai. Basikoki copyright daukana edo copyright arazoak dauzkana YouTubeen, bai. Vimeoen edo Dailymotionen hor sartzen dira kurioso da, beste plataforma, que es Meta, es Apple, es Amazon, es Microsoft, ez dutela atera YouTube motatako plataforma bat pizka bat ez dakit, aprobetsatzeko Twitch agian egin alduzu. Ba, Twitchen kasuan Amazonekin daukala... Uztut horretan azkarrak izan direla, azkenean mundu osoa, munduanen pertsona guztiak badoazte YouTubera zerbait ikustera, osea, ja, YouTube bai, telebista bezala da, YouTube bai, sartzen zara... Aberse jartzen duten, bai, aberse bai, dagoen. Bai, egia da, bai. Ba, en fin, horren kontra kompetitzea oso zaila. Bai, eski YouTube, nolako planetan jartzen bada, zer egingo duzu? Ba, bueno. YouTubeko iragarkiak ikusi dituzu. Eske, bai. Biru minututakoak dira. A ber, Borja. Bai, saltatu aldituzu, baina ez badiozu botoi bati ematen, eske, iru minutu republi reportaje, ja, sartzen dituzte por la cara. Pizka kokatuko dizut nire gaur egungo realitatean. Operación Triunfo jarraitzen nahi. Bai, hori ja badak. 24 orduko emisioa ikusteko, normalean sartzen naizenean, 2 edo 3 iragarki ikusten ditut, eta gero ja ez dira agertzen.
Bideo bat ikusten badut pizkat luzetxo, adibidez, galaren errepasoa, edo horrelako zerbait, dela, normalean ordu eta piko... Baina, operazion triunfo praen bideo kematen ditu. Bai, galak bai, baina hogeita lau orduko emisioa, eta hogeita lau orduko emisioaren edukiak, nahieran ikusteko YouTubeko kanalean jartzen dituzte. Orduan, adibidez, pasaren aste artean egin zutela galaren errepasoa, hau da, galaren abestiak berriz ikustea eta pizkat komentatzea. Ordu tapiko, azkenean komentatzen dituzte lako eta ordu tapiko. Ordu tapiko bideo horretan normalean ikusten dut iragarki bat abestia bukatu eta gero. Bueno, iragarki bloke bat dela normalean 30 segundo, minimo batzutan 45, horreako zerbait, eta iruzkinak bukatzen direnean beste bloke bat 45 segundukoa. Orduan, ordu batean komentatzen dutela 10 abesti, erraz 20 bloke 45 segundukoa. Eta zu hori jaten duzu patatekin. Eta ni hori jaten dut, ez, patatekin, ez, ni hori hor usten dut iragarkiak bukatu arte, edo saltatzeko aukera ematen didan arte, pues por resignación ya es que sin duda ello. Ba, egia da, ordenagailuan ikusten badut Firefoxen, iragarki, ez direla iragarkiak agertzen, baina telebistan, ja, Google guztia integratuta dagoenez, pues ezinezkoa. Orduan, hori da nire asteroko sufrimendua. Bluf, esango dut bluf, bakarrik. Ez du gehiago, oza, bai, arrazoi daukazu, YouTubeko iragarkiekin ezin da. Claro, ze beste plataforma ematen du diru nahiko haien sortzailei pizkat bere erabilera sustatzeko? Twitch. Eta hori zuzenezkoetarako da. Bai, pues, bai. Pues hor daukazu erantzuna. En fin, ge handiaren beste berria komentatuz, egia esan da, ge handiaren etorkizuna, edo konkretuki bere langileen etorkizuna, nahiko beltz dator bere zuzendariak ja esan duelako agarrenzero matxos. Basikoki, bueno, ez genuen komentatu pasaren programan, baina 2024 urtearen hasierak ja kareratze olde berri bat dakar Googleen, 1000 langile baino gehiagori eragiten diena, batez ere Fitbit Nest Googleen laguntzailean eta Pixel bezala funtsesko divisioetan, The Verge argitaratu du informazio hau, langileen murrizketa horiek beste enpresa teknologiko batzuen antzerako neurriak dira, sektore guztian ezagutzen ari den bezala bikini operazio honetan. Egia esan da, Googleen egoera ez da txarra, hau da, Google ez du kaleratze hauek egiten dirua galtzen ari duelako, izan ere, konpainiak balantze positiboak izan ditu, 1.800.000 dolar baino gehiagoko irabaziekin azken urte fiskalan, baina kontua izan da, Sundar Pichai CEOak esan duela barne memorandum batean, nabarmendu duela, nabarmendu duela, murrizketa horiek ez direla azkenak izango eta erabaki zailak hartzeko beharraren parte direla proiektu handienen garapena errazteko eta azkartzeko. Konkretuki, de hecho, hau kokatu dute adimen artifizialaren kontuan. Hau da, adimen artifiziala lehentasunez duten ekipoetan murrizketak egongo dira. Aha. Murrizketak, kaleratzeak eta behar den guztia. Googleen momentu honetan unika eksklusibamente izango da adimen artifiziala. Bai. Eta arrazoiarekin?
Agian. Hau da, momentu agian on bat aurreikuspen predikzio bat egiteko, Inigo, ogoratzen duzu zenbat aldiz esan dudan, ez dakit zer gauza dela etorkizuna. Bai, errealitate virtuala bazen etorkizuna, ez? Bai, bai, bai. Bueno, vale. Alpegi aurreikusi nahi dut bidea. Jarraitu gurekin agian uda etorri baino lehen egingo dugula bideo bat gaizkarekin frogatzen... realitate virtualarekin bideo joko bat, edo bi. Frogak eta esperimentuak ez dira etorkizuna, hori frogak dira. Bueno. Esperimentuak. En fin. Baina gaur esan dezakegu adimen artifiziala etorkizuna dela, eta urrengo produkto edo zerbitzu, probablemente, importantea teknologiaren etorkizunan, adimen artifizialean etorriko dela. Eta hori konpainia guztiak badakite, zeren ez da bakarrik Google hartutako maniobra arriskatu bat, hau da, Googlek egin du, Applek egin du, Metak egin du, Amazonek baita ere hortan doazte, hau da, adimen artifiziala, adimen naturalekin ja guda deklaratu dio... Eta ez basaude adimen artifizialarekin, zatuz, soaz zure etxera, soaz kanpora, kaleratzen dizute, eta adimen artifizialarekin bat basoaz, agian urte batzutan. En fin, hor... Baina momentu zez. Hor gauza oso interesgarria esan duzu. A ber, horren kontra ni ez nago, oza... Parece que sí, baño es. Kontra ez nago, egia da, urrengo zerbitzu irautzelea adimen artifiziala izango duela, eta egia da, adimen artifiziala produktu eta zerbitzu guztietan gutxika sartuko dela. Baina, nire abisua Googleko entzat, urrengo hau izango litzateke. Kontuz, zure enpresaren zerbitzu eta produktu estrategikoak eta dirua ematen dutenak alde batera uzten badituzu adimen artifiziala garatzeko, agian dirurik gabe geratuko zara. Bai, agian YouTube. Adibidez, osea, bapatean YouTube... YouTube premium ordaindu adimen artifiziala garatzeko behar dute dirua. Claro, agian YouTuberi edo beste zerbitzu batzuei errekurtsoak eta dirua kentzen badie, adimen artifizialesko produktuak garatzeko, izan leike, momentu batean, ikustea produktu eta zerbitzuetan ez dagoela diru sarrera nahikorik, eta bapatean ezin dugula adimen artifizialeko produktu iraultzailea hauek garatu. Orduan, kontuz, Google. Kasu honetan, esaten dut Google, haiek ja tendentzia daukaterako. Hau da, oso azkar hiltzen dute ez dituzte, nahi ez dituzten produktuak, eta Googleen tendentzia da azkenean produktu asko martxan jartzea eta produktu asko ateratzea merkatura, baino ez diote jarraipen bat emate. Bai, baina Googleekin aitzaki hori duzu, baina izan dudan bezala, eske guda teknologiko orokor bat da. Bai, horregatik esaten dizut... Hala, guztiok erru berean daude... Agian, bai. Horregatik esaten dizut, arrazoia daukazura, esan duzunarekin, baino ni atxikitzen dut beste kontu hau. Hau da, Microsoften kasuan adibidez, edo Appleen kasuan ez daukat hainbeste zalantza ikusten delako epe luzean mantentzen dituztelako produktuak eta orokorrean ez dituztela hiltzen funtzionatzen ari diren produktuak edo erabiltzaileak edo diru sarrerak ematen dituzten produktuak. Google, bai. Google ez dakit zenbat aldiz uste dut bi momentuz bere historian esan duela ez ditugu mugikorrak egingo eta bi urte geroago mugikorrak aurkezten dituzte. Hori uste dut behin edo bitan gertatu dela. Eta mugikorrak egiten jarraitzen dituzte. Orduan, segatik da hori, mugikorrak hardware, teknologia, dirua ematen zuelako, baino bapatean, zer bala pinza, eta beste buru batzuk jartzen dituzte. Microsoft ez du hori egiten. Microsoft egia da, bapatean mugikor linea bat martxan jartzen duela, ikusten du ez doala aurrera, eta urte batzuk geroago mugikorroiek hiltzen dituzte. Ez fizikoki? Urertu duzu. Mugikor gama hori. Baina hori egiten dute urte normalean urte batzuk urte askoren epean.
Google ez du hau egiten, Google ez super radikal. Pum, eta fuera, orduan. Kontuz. Vale. Hori nire gomendioa, gainera doainik, ojo, ez diet kobratzen gomendioa. Berri eskar batzuk komentatu nahi dituzu? Guazen ba. Venga, berri eskarrak. Berri eskarrak, sarean zehar. Eta berri eskarraren lehenengoa Microsofti buruz da, markarik ordeztuena izan delako 2023ko azken hiruilekoan phishing erasoetan. Bai, Microsoft esan duzun bezala 2023ko laugarren eta azken hiruilekoan iruzurrak egiteko phishing erregistro guztien eureko 33%-rekin bukatu du. Eta horrik zerrendako bigarren enpresaren Amazonen oso aurretik jartzen du 99% daukala saiakeretan. Hau da, Microsoften, bueno, virusak bezala, hau da, phishing egiterakoan eta virusetan sartzerakoan non juten da jendea, ba, gehiengok erabiltzen duten softwareetan. Claro, jarri zue pasaitzen Microsoft, naiz, guiño, guiño, bai, bai, ni tas konfiatu, bai. Espainiako Errege Akademiak, hau da, RAEK liburutegi digital izugarria kaleratu du 4800 liburuekin. Bai, liburu on baten bila, basabiltza, ba, dakizunez, Espainiako Errege Akademiak erraz jartzen dizu. Erakundeak mundu osora zabaldu berri ditu bere liburutegi digitalaren ateak. Eta horrek praktikan 2250 liburukitan balatutako 4800 lan digitalizatu, baino gehiagoko dokumentu funts zabala eskuratzeko aukera ematen du. Horiek konsultatzeko, zure webuneko dagokion atalean sartu eta arakatzen hasi besterik ez duzu egin behar. Aurrerapen gisa akademiak aurreratu du Espainiar letren klasikoen lan paregabeak daudela eskuragarrera nola Cervantes, Lope de Vega, Rosalía de Castro edo Rubén Darío. Kultura klik batean. Aurrekoa esen txistea, baina bueno, lelo bezala ondo geratu zait. Bai, bai. Eta azkenik, Espainiako zerga agentziak ticket bai bezalako sistema bat sortuko du. Bai, Europar Batasunak bultzatutako erkidegoko erreglamendu baten esparruan, nahita esko QR kodea duten faktura elektronikoak implementatu nahi dira transakzio guztietan. Zerga agentziari enpresen benetakotasuna eta zerga betearazpena modu eraginkorrean egiaz estatzeko aukera emanez. Hau da, zu jakinarazteko ematen dizuten faktura edo tiketa, tiket legala da eta ez duela tiket fake eta zure ibarekin geratuko dinenan. Verifactu deitu diote honi eta, bueno, martxan jarri da. Espero diogu, ba, tiket bai eta batuz bezelako arrakasta izatea. Printzipioz, Gipuzkoan baino gehiagoko arrakasta badute horrekin daik, bueno, ya, exitazo, eh? Exitazo. Titulol. Borja, denbora da gutxi daukazu titulora entzako, osea que rapidito, venga, tita. Badakizu Inigo, Tesla izateko interesgarria den vehikulo edo kotxe bat dela. Eta komentatu genuen pasaren programan Tesla egiteko froga bat zorian nengoela. Oraindik ez dut egin, baina momentuz badago pertsona batek Tesla, bere Teslarekin, bere Teslaren problema handiena edo vehikulo elektrikoen problema handiena konponbide bat bukat lortu eman nahi diola. Eta zein da kotxe elektrikoaren problema handiena? Beren autonomia. Eta da, ez autonomia erkidegoa, hau da, ez ezin zarela Euskaditik kanpo atera. Baizik eta zenbat kilometro egin aldituzun. Eta Tesla baten jabeak izan du ideia oso on bat, spoiler ez, bere kotxearen goian jartzea 6 plaka solar eta kotxera konektatu esan ez. Y con esto me voy hasta Shanghai. A ver, hau egin daiteke, baino modu konkretu batean eta, en fin, arrisku asko dauzka, bapatean plaka horiek egan egin aldutelako edo horrelako zerbait. Bai, hor daukazu irudia, hau da, 6 plaka solar así a cañón, jarrita kotxearen gai. Pasaida su titulon honen esteka pantallan jarrira idudako, es que es un engendro. Bai, en fin,
Imagina dezakezue Seat Panda edo horrelako zerbait, da kotxe nahiko, bueno, normala, tiranda txikia, goian metalesko estruktura bat daukana eta sei plaka solar, baina jarri dizut esteka titularen gainean gidoian, lehenengo puntuan ez nuen ondo jarri, baina orain bai. Baina eske gainera da etxeko plaka bezelakoa, o sea, ez dira ez imagina hemen dauela, ba hori, ba beste kasu batzutan nahiko espezializatuta izan daitezken kotxen txako plakak eta hori ja frogatu dute. Kontxo, Tesla bat bada? Tesla bat eta plakak Tesla basera. Da gainera ez da metalesko, ikusten nahi dute estruktura hori ez dela metalezkoa, egurrezkoa dela. Besedes eta favorez. A ber, hau egin daiteke, ondo egin nahi baduzu. Ondo egin duten badaude markak, Toyota eta baita ere Mercedes saiatu dira plaka solarekin jokatzen, baina badakizu zen da problema, ez dutela hainbeste produzitzen. Hau da, zenbat gehi autonomia egin alduzu, ba, 30 km. Oso gutxi. Tontakeri bat da. Orduan, kontua da, ez duela merezi. En fin, zurekin Borja, zer gehiago, eskerrik asko berri interesgarri hauek nirekin komentatzeagatik. Bai, eskerrik asko zuri ere Inigo eta entzule guztiei, urrengo programara arte. Eta orain Ibai Espuruarekin hitz egingo dugu eta Gaizka Carmonarekin ere, aurkezteko Euskadiko joku oberen izan den jokua Barraka, orain daukago hemen sarean.